benetan garraio publiko lehiakorra badiatuko baitigu, baino baita ere hiria erabat eraldatzeko aukera irikiko zaigu, eta hori ilusio handiz ikusten dugu. Nik zalantzari gabe ikusten dut topoak ekarriko duela etorkizunera begira hiriaren eraldaketarik handiena, dudarik gabe. Hemos viajado entre la estación de Hendaya y esta estación de Amara, donde destacamos la obra de la variante ferroviaria del Topo. Euskadiko trenbide sarea etorkizunerako prestatzen ari da. Gaur, bisita hau amaitzeko, garraio publikoa erabiltzeko deia egiten dugu.